estanga nahi arrebak, Gabon. Oskar eta Itziber, Gabon. nahi duzuenen. Hori da. Oso ondo. Aurrera! Yupa! Tía, suéltalo! ¡Yupa! Álvaro! Bug danza, venga. ¡Yupa! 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 Gure publikoari gauko emango dizkiegu, eskerrik asko, gauan etortzia erren ona, Hori da. Bueno, Itziber eta Oskar, eskerrik asko Gabon. Zer, zaudete? Oso. Gu, azte nagusia oso ondo ari gara pasatzen eta zuek? Ba, nire kasuan, gaur jai eguna izanik, lagunekin ja geldituta eta zuetzako tartetxo bat hartu. Eta, mentxe, gozatzen. Izan zan iratzartaldi beste piratagunien zabaltzen, teloia zabaltzen, ez da? Hori da, larun baten hasi ginen, larun bat gauen, hasi ginen festan hasiera, eta izugarrizko gau potentea eta magikoa izan zen. Ze giroa izan duten, ez da? Latza. Lehenengo eguna beti berezia. Egunak askarra zan, baina ez zuen importa bat izan. Euripien, egon ginelako guztiak, baina Oskar, esaten gabiltzat, ez dakiz esentzazio zuek, basabiltzatelako joten, jenti aurrien dantzan, badabil jendi ez da kontzertuetan. Barkatu, jendia dabilela asko. Bai. Asko. Eta gaina, kanpotarra izugarri. Izugarri. Danak hor kamarakin argazki gatatzen. Eta gazte jendeare lepo, ni aurten, joan den urtean, baina aurten ere ikusten enez gazte jendea idalako ezatzen, izan erromerietaz eta kontzertuetaz, baina... Zepozgarri hori. Bai, ze musika, kontzertuak eta publiko guztiarentzako daude, baina tartean erromeriak, trekitiak ere bere txokoa izatea, ezinbestekoa da geuretzako. Eta gauz bat esango izut, uste dut erromeriak ere berriz ere igotzen nahi diala. Eta gazte jendiak eta berriz hasi diala gure garaian ibiltzen ginen bezala erromeritan. Eta gustua mateu, Erromeritan ondo pasatzen aparte, erromeritan ligatzea baino gauza zora. Espezial, hortako da. Hoi ligatzen du nantzako. Fandango eta harinekin bai, baino baltzak egiten ere bai. Ezin eskua da ez ligatzea erromeri baten. Hori da, ezin eskua da. Ez eskua da ez ligatzea erromeria baten. Ze giro jartzen zuien.